Oh, now, honey, you've been working too hard, posting notes on the stars. Bordariz atarka lehiaketan saritzen dena hori da, ez? Bertako sormena, labur esan da. Eta batez ere euskarazko sormena. Batetik prosa eta bestetik olerkigintza. Eta izaten dugu bai gazteentzat, 18 urte bitarteko gazteentzat, eta gero 18 urtetik gorako gazte eta helduentzat. Filling up the cracks inside of me. If I never come back, don't you leave. Nere izena Inger Salaberria Muñoz da. Ni Aitor Serbier Etxitxuri naiz, 16 urte ditut. Gure bizitza da liburu bat, dagoen indikan idatzi gabea jaio gera netik ez, eta hasten gera pixkanaka idatziz, eta holako gauza hauek dira idazten dituztena gure liburua. Idaztea nire barneko kezka, sentimendu eta aldarrikapenak plazaratzeko modua niretzat. Aurten idatzi dut nire galderekiko jartzuna. Nire buruari egiten dizkio galdera pila bat. Guztiok egite ditugunak bezera. Nire lanean eskola hartzen dut gaitzat eta aski alde ezkor batetik johatzen dut gaia. Ez egite, bazterketa edo ikastearen ezintasuna bezalako gai latzak. Ni Mikel Arruabarrena naiz, 19 urte ditut. Ni Ainara Elizondo naiz, eta 34 urte ditut. Eta lagundetan dit gauzak beste modu batean ulertzen, nire sentimenduak azaltzeko nolapait. Niretzat idaztea ez da eguneroko behar bat, jatea edo edatea bezala. Baina tarteka barruan sortzen zaidan arba da, grin bat. Idaztean inguruan, baina baita beste gai batzuk ere bai. Hartu nituen olerki batzuk, haien artean lotura moduko bazutena eta horiekin bildu matxo batin. Aurra ikusi eta sortua da. Izan ere, ama garenok edo guraso garenok aurrak ditugunean beti izaten ditugu gure kezkak. Nire izena Laura Gallego da eta 17 urte ditut. Ni naiz Rosam eta ditut 15 urte. Eguneroko bizitzan edo ikusten ditudan gauzak edo nire buruan azaltzeiren gauzak edo okurritzen zaizkidan gauzak biltzea. Da, ezin dudala gelditu, eta da, pentsatzen dudan guztia paperera pasatzeko modu bat bezala. Nire lanan da bidai bat, neska baten bidai bat, eta neska horrek nirekin ez du ezer ikusirik bere bizitzak ez da ezer, baina nik pentsatzen ditudan gauza batzuk edo bere bidez transmititzen ditut. Kontatzen da gazte baten istorioa, eta gazte hau da Gorra. Eta nahi nuen kontatu pixkat, nire edadeko jendeak eta horrela, norbait desberdina denean egiten dioten bazterketa edo. Urt da nire izenaz. Ni Unai Oiartzun naiz, 21 urte ditut. Niretzako ez da lan bat, ez da alegin bat, ez? Nik gustu egiten duten gauza badat. Sentimenduak edo kezkak adierazteko modu bezala eta gero errealitatetik ihes egin eta beste munduetan murgiltzeko sorkuntzaren bidez. Bizkarreko min bat pasatzen nahi nintzen bolada batian, nola meikuek etxegiten zeatik antzan, da nik esplikatzen hilen bestei eta esplikatzen hilen meikueit behin da berriz, eta azkenian nik alako mina neukan eta inbestetan esplikatzen nun, ematezula ez ziatela sinisten, da honintzen bolada batian minengatikan, baina batez ere minorrek eragiten zidan bakardadiangatikan bastante gaizki, ezta? Hartzen du errealitate historiko bat nahiko identifikagarria dena, baina fantasiarekin nahazten du eta azkenan novela beltz bat da, ez, poliziakoa. Aita galdu berria duen alaba bada protagonista, amarekin joaten da ospitalera, errebisiotara eta bueno, medikuaren erizainaz maite mintzen da.
egia da, atzera begiratzen hasizkero ikusten dugula, idazle aniztasun handia dagoela. Ziur nago Hondarribian ez dela hainbeste idatzi euskaraz, 30 urteo kenduta, mende guztietan ziur nago, pixka bat hiperbolea da, ez dela hainbeste idatzi euskaraz. Eta idatzi baldin bada noski idatzi da beste modu batean. Eta ez literatura bidez adierazten ditugun bizipen, emozio eta sentimendu horiek jasoz, ez? Went out to the sound, listen to our hearts, side by side in the dark. Idaztea gustatzen zaigunontzat, hau aukera ezin hobea da. Gure lanak nolabait jendaurrean erakusteko eta nolabait gure burua ere idaztera behartzeko. To the arms